Bueno, Javi, irukideko DBH laugarren mailako ikasleek teknologiako zikloan edo proiektu berezi bat egin dute aurtengoan, ezta? Konta eguztu gutxoa bera ba, proiektu honen nondik norako edo. Bueno, ba, urrian bururatu zitzaigun ikusita Katalan ikastetxe batean egin zuten proiektu bera, eta haiei kopiatuz, bururatu zitzaigun, ba, estratosferara globo sonda bat bidaltzea, kaja txiki batekin eta kaja horretan bideokamara bat irudia grabatzen. Eta orduan hasi ginen urrian pixka pentsatzen nola egin, ze materiala beharko genituen, nun erosi, prozesu guzti horrekin, eta baita ere momentu berean ere blog bat zabaldu genuen, interneten ba, baita ere jendeari kontatzeko gure esperientzia eta egiten ari ginen pauso guztiak. Maiatzaldean izan zen lehenengo saiakera, desastre bat izan zala, ze globoak alde egin zigun, haize pila bat zegoelako, eta bigarrengo saiakeran ba, ondo ateraz zaigun, eta bueno, faio txiki bat egon zen, bai, bideokamarak 45 minututan utzi zion grabatzeari, zakigu ba, hor goran dagoen hotzaren gatik edo izango zen, baina bueno, esperientzia izan da ikaragarria. Esperientzia oso ona, proiektuaren berri jasotakoan edo ze iruditu zitzaizun? Bueno, hasieran ikasle gaina badaukate esatea, hasieran danak ziren zalantzak, jo Javi, hau ez dugu zaigu ondaterako, gu ez gea gai horrelako zerbait egiteko, eta, bueno, ba, egunak pasala, ba, ikusi genuen, ba, pixkanaka, ba, bueno, ba, ja, globoa hemen daukagu, eta bi, da, hu, badijoa ateratzen, eta azkenian, bigarrengo saiak eran ondo aterazenean, eta globoa gora egin zuenean, ba, bueno, poz ikaragarria. Eta globoa gero, handik egun batzuetara berreskuratu genuenean, ze globoak Baltierran bota genuen, eta 100 kilometro egin ondoren, erori zan Frantzian, justu Pirineoak pasa ondoren, hor erori zan, eta berreskuratu genuen zuhaitz baten puntan adarra bota ondoren eta hartu. Aipatu digutenez, uztailean proiektu hau Donostian aurkeztuko dezue, nola izango da gauza edo zer esperantza dituzue? Bueno, Euskal Herriko Unibertsitatean aurkeztu, bueno, egin behar dute PBL jardunaldiak, proiektuetan oinarritutako jardunaldi batzuek, eta han aurkeztuko dugu, egingo dugu ba, aurkezpen txiki bat, ikasleekin, grabatu genuen bideoa erakutsiz, eta bueno, ikasleak ba, urduri daude, ba, egun personen aurrean ba, bueno, ba, hori aurkezteko ba, ez da gauza xamurra. Bueno, bikotze, teknologiaren arloan zuek ere proiektu berezi bat egin duzue, globoarena, zer moduzko esperientzia du izan? Ba, esperientzia oso politia, eta ba, asko gustatu zitzaigun Javik esan dago ideia eta baita, oso ondo. Ba, oi, bai, nola berriatzen nola da eskolan hemen ez dute nolako proiektu idala, ba, hasieran en plan pozik daula gauden. Oso proiektu berezia ez da gainera, horrelako proiektuak ez dira egunero ikusten? Bai, gainera hemen ez dira oso oikok dala. Lehenengo aldiz indala, ustetik gaztetxe honetan proiektu hau da, oi, arrakastatxua bezala. Eta globo erraldoia estratosferara bidaltzeko momentu hori nolako izan zen? Jo, ba, hasi iran gaizkiatea zitzegun, eta ba, pixkat urduri bezala ze, ba, berriro ateako zitzegun esperantzakin, eta azkenen bigarrengo aldin atea zen, ez guztiz 45 minutu bakarri grabatu zitulako, baina ondo. Eta, bueno, bidali, globoa bidali, gora zerura bidali, eta jaso arteko momentu hori edo nola bizi izan zenuten? Jo, ba, ez da hitola, pixkat, buen, alaitasunak egin baino bai pixkat urduria berro lortuko genuen ze ba. Bastante bidaia luzeen genuen, Baltierratik Pirinotaino eta hoita, ba, haber aurkituko genuen eta hoita, esperantzak inbeitzat. Eta proiektu honekin aurrera begira, zerbait gehiago egiteko esperantzarekin zaudete edo Donostiako aurkezpenarekin bukatuko da? Bueno, ba, prinsipioz, ba, hoi, en UPV-en edo hor jardunaldi horretan aurkeztuko dugu, eta momentu zoi, geho, beste gauzen bat, baldin badu, ba, jongo gehiago. Ateatzen, no? Momentuz, hoi dauka, basiket, aurreago zerbait ateatze, ba, ondo.